Jurrita kontxarba enpresan gaude, hemen Mutrikun. Familia enpresa bada eta horrek eman dio 150 urtetik gorako iraupena, eta nik uste dut hori azpimarratzeko dela eta errekonozitzeko dela. Nik uste dut bere eredua izan da batik bat kalitatea lantzea eta horregatik esportazio zifra oso garrantzitsua dauzka. Eta hori ez da kasualitatea, hori da lana ongi egiten dutela eta batik bat bere lurrarekin, bere herriarekin, inguruarekin lotura handia daukatela. Hemen ikusi ditugu 10 langile, gehienak emakumeak, eta horrek esan nahi du enpresa oso errotua dagoela herrian bertan, eta etorkizunari begira izugarrizko proiekzioa daukala zuzen ere, kalitatea oso ona eta mantendu egin duelako kalitatearen aldeko apustua. Queremos agradecer a la Diputación por su visita hoy a la fábrica. Para nosotros ha sido un hito el 150 aniversario y bueno, esperemos cumplir muchos años más. Estamos haciendo esfuerzos importantes para el desarrollo de nuestras marcas, para seguir desarrollando y generando empleo en la zona y esperamos que continuemos con la vía de crecimiento en la que llevamos unos años inmersos.